Hamargarren ariketan ditugu bi anai eta herentzia bat erdi banatzen dabe, batek erosten ditu 80 zaldi eta bestiak 100 behi. Eta esaten digute, behi bakoitzak, behi bakoitzak zaldi bakoitzak baino 150 euro gutxiago balio dutela. Vale? Eta eskatzen dabe kalkulatzea zenbateko izan zen herentzia. Bueno, anaia zarrak erosi ditu 80 zaldi. Deituko dutzagu X zaldi bakoitzaren prezioari. Beraz, anaia zarrak hartutako herentziaren zatia izango da zaldi kopurua bider balio duena. Hau da, 80 X euro hartu zituen berak. Eta nahi gazteak erosi zituen 100 behi. Behi batek, zaldi batek baino 150 euro gutxiago balio duenez, egiten dugu zaldi batek, behi batek balio duena dela X ken 150. Beraz, 100 behi erosi dituenez, bere zatia izango zen 100 bider X ken 150. Zati bi hauek bardina dira. Vale? Eta orduan, zati biak bardina direnez, bardintzen ditugu. Anaia zarrak hartutakoa eta anai gazteak hartutakoa. Eta geratzen den ekuazioa da 80 X berdin 100 bider X ken 150. Ekuazioa batziko dugu. Bueno, bidertzen dugu bi hauek, bai? Eta 100 X ken 15.000. Eta duan, ona ekartzen baditugu Xak minus 20 geratuko denez, egingo duguna izango da 80 X bestaldera pasa eta holan, alde honetan geratzen dira Xak eta 20 positibo geratzen da. Bestaldea eramaten badugu, bardin eitzen da eta bardin urtetzen zen. Eta orduan, egin behar dugu 80 X ona ekarri eta minus 15.000 bestaldera pasa. Orduan geratzen dira 15.000 izango dela 100 ken 80, 20 X. Beraz, X bakoitza, zati 20 egiten badugu dana, geratzen da 15.000 zati 20, 750 euro. Hori da, zaldi batek balio duena. Vale? Zenbat zaldi erosi zituen anaia zarrak? 80 zaldi. Beraz, 80 zaldi, bidez zaldi batek balio duena, 750, ataratzen dugu anaia zarrak hartutako dirua, hau da, 60.000 euro. Anaia gazteak beste horren beste hartu zuenez, herentzia izan zen 120.000ko herentzia. Ulertu da?